Oriontzeko beste talde bat, Akerbeltz Erromeria taldea. 15 urte bete ditu aurten eta ospatzeko bira egiten ari dira. Azken kontzertua Durangon izango da, azaroaren 4an, eta oso gonbidatu bereziak izango dituzte bertan. Benetan gonbidatu bereziak, oso ikusiko duzu, laster esango dizugu. Izugarriak izango direla. Beraz, biba Akerbeltz! Biba! Bai, eta horri tirako diogu, gaur bertso kantatzeko erromeriari. Erromeria, guztiala da, eta erromeria, eta emozionatu egiten naiz. Zuez? Bai, erromeria. Bai, erromeria, bai. Akerbeltzen musika. Bateria. Hau erromeria. Gitarra, baxu, ahots eta bateria. 15 urtetako deabrukeria. Baietz berotu Gasteiz eta Siberia. Eta berehala Akerbeltz Erromeria taldeak 15 urte bete ditu aurten, sekulako gira egiten ari dira. Eta hortxe, Jon Castañeda, hemen izango du gurekin abeslaria, eta gauza pila bat kontatzeko. Aupa Luis, aupa Jon, aupa Akerbeltz, iragarkiak eta berehala. Arratsaldean berriz ere hementxe garalen arte martzialak izan ditugu, eta orain musikari buruz hitz egin behar dugu musika, eta zehazki... Ondo, ari zaz, eta zehazki, erromeriei buruz hitz egin behar dugu edozein herritako jaietan aurkituko ditugulako erromeriak giroa jartzen dute han eta hemen Akerbeltz taldeari buruz ari gara eta abeslaria platora ekarri dugu ikusiko duzue, zergatik biba Jon Castañeda. Oso, ondo, Akerbeltzena. Egin ditugu ere, kalkamoniak. Hauek etortzen zirena... Kalkamoniak? Ostras, bizi dira hauek, Hau zer da, esire egingo gara, hau zer da, enik hemen ura botako bat du eta... Hori... Gerrituko litzedake? Bueno, txistuarekin, egingo dugu bitartean. Hau gainera, ez da egin nolazen, baina... Kontzertu ostean, sartzen duzu kalimotzoan. Eta taka? Eta magia. Uretan sartu eta jarri egingo dut, adibidez? Venga. Hau egiten dugun bitartean... Bai, elkarrizketa egiten dugun bitartean hau egin. 15 urte, Akerbeltzek eta gira bat egiten ari zaret, ez da gira berezi bat. Hori da. Zenba kontzertu eman dituzue dagoeneko? Ba, aurten 80 inguru. 80? Bai. 80? Itxaron. Txoen gaizki egin dugu. Bai, nik uste gaizki Lehenengo plastikoak egin behar dugu? Lehenengo plastikoak egin dugu. Plastikoak egin du bertzaio. Bai, gertatzen da. Baina guzti baino lehen, zeurain karo, pegatu da plastikora. Orduan hartu beste bat. Beste badukagu. Bai. Begira, azkena erituko gara honekin eta... Jon, 80? 80 asko da, 80 asko, gehiegi. Nik esako nuke. Bueno, orain ikusten duzula perspektibarekin, ez? Baina adibidez, irailean, nengoen ja, esaten, horatu egingo, nahikoa ez da. Baina, bueno, oso polita izan da. 15. urte urrena zenez, nahi genuelako algendun leku eta gehienetan egon, eta bira berezi hori leku guztietara eroan, eta esan dugu, bueno, egin dugu apostu sendo bat, eta, bueno, oso polit izan da. Eta bira hau amaitzeko, borobiltzeko, esango dugu, oso kontzertu berezia, prestatu duzue. Hori da. Azaroaren 4an, Durangon. Zergatik izango da berezia? Ba, berezia izango da, gauza askongatik. Bueno, azteko, hori, kontzertu solidarioa izango delako. Kontzertu solidarioa izango da? Bai, 5 euroko sarrera dauka, baina 5 euro hori joango dira ITV maratoiako. Ados. Hori minbiziaren aurka, horten. Eta gero, bueno, gatozen gonbidatunatik, bueno, hor daukagu kartela, ez? Benetan, kartelari begira egon gara, kartela ekarri egin diguzu gainera. Bueno, bai, ekarri dut kotxean eukan bat, eta... Eta harrituta gaude zerrendarekin. Irakurriko ditugu? Bai. Bueno, gai zinateke esateko? Begiratu gabe? Bai. Bueno, gaur goizean, gaztean egon naiz eta erratu naiz bat astu indot, bai, bueno. Ez, hori, datoz, gurekin egongo dira, azaren lauean holtzan, Leire Martínez, Rozalen, egongo da Alex Sardui, entzuten ari garela, egongo da Iñaki Ortiz de Villalba, Zuriñe Hidalgo, Doktor Deseo, egongo dira Bambudanseko dantzariak, eta gure kontzertua baino lehen, egongo da Andoni Oiokiegi danari martza sartzen, eta gero DJ-ak azkenak itzi dezala, eta... Oiek guztiak abestuko dute zuekin, holtza berean abestuko duzu. Bai, danot. Aizuta, galdera, ezinbestean egin beharrekoa, nola lortu duzu oiek guztiak zuekin hor batera egotea? Ba, galdera ona, Benetan harri... Nik pentsatzen dut, oniño, eta nabil esaten ez dugu sinistuten. Osea, gaude, kartela dago, eta
momentura arte, ez dugu sinistuko, hasi ginen, hori, deika eta probatzen. Eta adibidez, ez dakit, Rozalen bezala, ez izan genuen, egin du Salvadorren eriotzaren bertzioa, ukingo du ez, euskalarekiko eta euskal kulturarekiko errespetua, agian deituko etzagu probateko. Eta deitu, eta baietz. Begira, eta baietz. Eta baietz, bai, gure argituta gainera. Taldetzea bezalak horik ez dago, hemen? Hori bai, esan zigun, bueno, justo, beste data bat geneukan, ez? Eta esan zigun, Latin Grammyetan nago, azte horretan, eta esan genuen, jo, eske begira. Latin Grammyetan nago, eta... Eta begira, eta gero zato oso nago, gurekin batera, pues oso polita da, begira. Aizu, guk ere deitu egingo diogu guk ere. Behar bada bai ez zango dugu. Bai, gaineratuko da, bearekin, beha dela, zeinu hizkuntzan interpretea, orduan, bai datu orduan. Izugarria. Zer moduz atera zeizu? Ongi! Begira! Nola erakutsi behar dugu, horrela? Ea, kamarak? Akerbeltz ikusten da? Baina alrebez ikusten da, ez? Nik alrebez jarri dut. Ea, horrela... Ez dakit? Horrela ondo, ez? Akerbeltz? Horrela bai? Ona! Oso ona! Honetaz gero golatuko zai, ez? Egostetan da, kentzeko... Bai! Ez da horrek honek esan nahi du, azaroan lauean aurera kutsita sartu gaitezkela, ez da? Hori, diskoteketan bezala, ez? Bestela, sarrera eskuratu nahi duenak zer egin behar du? Hori, akerbeltze.eus, ara sartu, eta hor daude, klik egin, eta, bueno, oso errezta da. Orduan, akerbeltz.eus. Edo bestela ere, bueno, hemen zozketatuko ditugu, eh? Bueno! Bai. Bai, ez? Bai, noski. Agian, ez? Bueno, bai, ez? Zenbat zozketatuko ditugu? Galdetzen badiazu, ez dakit. Zenbat ditugu? Dakit, 2, 3, 4, 5, 6. A ber, 4 baina bikoitz, ez? 4 bikoitz. 4 sarrera bikoitz. Zozketatu ditzakegu, eta nola ingo dugu. Osorreixa da, 600-4 zuek bidali zuen audio mezuak, edo mezuak bidali, ez da? Eta esan, Akerbeltzen kontzertura joan nahi duzuela azaroan lauan, esan dizuegu, Baina horrela, besterik gabe, pista galderatxo bat egingo diegu, ez dakit, Akerbeltzeri buruzko zerbait, edo ez dakit, zenbat dira taldean, zenbat urte bete dituzte aurten. Zenbat urte bete dituzte aurten? Bai, zerbait eskatu, ez da? 15 da erantzun. Bai, oso ongi. Hori erantzun behar dute. 600-4 badakizu, Lozorrera bikoitz. Izugarria. Saltxamaltxaren ondoren, Jon, taldekideek esan dute, euren hitzetan oso bira berezia ari dela hau izaten. Ikusiko ditugu taldekideen hitzak? Akerbeltz, 15 urte, begira. Ni betik egonez erromeriak ikusten, betik ez? Eta aurten egin duguna ez dut inoiz ikusi. Sorpresa berri asko ditugu, abesti berri asko. Sartu ditugu soinu batzuk, normalean ez direnan joten. Zetak, bat jau. Gatozela tabuak haustera. Nik uste dut aldatu gula kontzeptua, eta jazta, kontzertu bat ematera noa, ez, show bat ematera noa. Berezia, desberdina, berriztagarria. Parte hartzailea. Berriztagarria, Bueno, onerako balima da, balio du. Oso ona. Bueno, ikusitugu taldekideak, zunez sartu zinen taldean? Ni urtetxo bat, oza, nik indot, 15 garren urte urdena. Baina justo kointzitu eban, historia oso pitzia da. Bueno, nire nengoen beste romeria baten, hemen egon ginen, ere, erroki romeriarekin. Eta kontua zen, ja bukatzea zegoela, hori, eta justo haien abeslaria, basi joan. Eta aurkitu ginen, ez dakit bizitzaren kasualidadeak edo patua, nik ere hori musika pintzatzen dut, antzokian, eta, pintzatzen duen Pasai Antzon. Eta kasualidadez haien kontzertua, eta jarri ginen izketan, eta horbela, begira dana bizkaitarra garela, batu ginen, Pasai Antzon. Bai. Eta gaur arte, ez da? Eta gaur arte. Eta gustora urtebete dara mazu esan duzu? Ez da buruzko urtea izan da oso polita izan da, ze hori, karo, haiek nahi zioten danari buelta bat eman, ez? Azkenen 15 urte pilo bat dira, eta haiek igual hasi zirenean duela 15 urte, oso rockeroak ziren, abesti pilo bat ingelesez, gero egin zuten salto erromeria tipikora, eta 15 urtekin nahi genuena da betikoa bai, baina hori, esaten dut, ez, bideoan, tabuak hautsi, ez? Osea, gauza desberdinak, euskaraz ere egiten da reggaetoia, euskaraz ere erabiltzen da autotunea eta lako mobidak,
sartzen ditugu, jendea ez izutzeko sartzen ditugu neurri baten, ez? Baina esaten dut, pues dupla zergaitik ez dugu joko, gero entzuten baldin badugun, edo lako, ez da beldurrik eduki behar, eta hori egin dugu, eta funtzionatu du? Bai. Eta taldeko veteranoek zer diote, gogotsu daude, aurrera segitzeko? Bai, bueno, nik ez amagostute, zaratuta zauziei. Ze badal lan bat, ez da lana, ez dakite, hobi bat, denbora asko eskatzen duena. Bai prestakuntza aldetik eta gero udan zaukazu udik. Edo bai, zure uda da horretara nahi badozun oporretara joan, ezin zara joan adibidez. Baina bai, daukate zerbait, ez dakit zainetan da bara mate romeria, eta nahi dute jarraitu, bai oso gogotzu daude, eta gainera zaten dute ere, veteranoenak. Isten dutenean nahi dutela akerbeltze jarraitzea. Izatea zerbait, jarraikortasun bat, eukingo dauena, eta... Horretarako zaudezu, sote baterako, adibidez, ezta? Bueno, akerbeltze erromeria giroko kanta eta melodietan espezialista da, eta bertsioak ere, bai, ikusitza. Zer polita bai, zuek abestirik onenak jotzen dituzue, eta abesti hoien abeslariekin, sortzaileekin eta bidean aurkitu zara? Bai, apeiorekin adibidez, bai. Kasualidades bi aldiz kointzidu dugu. Eta bai, gero esate diozu, begira oso bitxia izan zen, Zornotzan, nire herrian, josuten lehengo ez, haiek, zetak eta gero gu. Eta... Karo, zoazten zara joten, eta kasualidades ari ginen jotzen bendetaren kantu bat, begitara begira. Eta esan zian gitarrista, begira nola dagoen hor. Eta hor zegoen peio eskinan dara moten, eta enpetzatun, zelako, ez? Edera, atera, zaitez. Bueno, baina... Ona. Bai, polita da gainera haiekin aurkitzea, eta azkenean guretzat badira referenteak, ez? Orduan oso polita da, eta gainera Euskal Herrian, era batean edo bestean ez dagoela mailarik, ez? Ez dakizelan esan, dana dagoela oso eskura. Zaude, hori, abesti horren bertzio bat egiten duzu, eta gero berarekin zaude kamerinoan, eta, hori. Denak bat. Bai, hori eskulta da. Bueno, azaroaren 4an esan dugu Durangon izango dela akerbeltzen kontzertu solidario hori, izugarrizko kartelera duena gainera, ez da, esan dugu Leire Martínez, Zurine Hidalgo, ez dakit Iñaki Ortiz de Villalba, Rosalen eta bar, zozketa ere jarri dugu, martxan, 600 lau bosei, bidali, audio bat, bidali akerbeltzen akerbeltzi buruzko nahi duzuena, azkenean. Gu galdetuko dizugu, zenbat urte dara matza da, zuek erantzun behar duzue, 15 urte. 15 urte, hori erantzun behar duzue. Igual kalkula egiteko, ze urtetan hasi ziren. Ekarpen bat egin behar duzu. Eta hitz egingo dugu, egun hauetan emango ditugu emaitzak, baina zu Leister beste nunbait ere ikusiko zaitugu. Horren inguruan ere hitz egingo dugu. Hemen irakurri duzun izen horietako bat, adibidez Leire Martínezen izena hemen badago, baina igandetik aurrera ETV baten gauero estanda saioan epailea izango da Leire Martínez besteak beste. Bai, horren inguruan ere dago anedota oso hon bat. Zer? Leire, karo, hau kontzertua hasi ginen prestatzen abuztuan edo. Eta Leirekin abuztuan hitz egin da geneukan, karo, berarekin egon baino lehen, eta denopente aurketu ginen hor. Ez como, orain paperak desberdinak dira, ez? Baina, bueno, baina guai. Eta zer moduz, paper desberdin horietan? Oso ondo, Leire seria da, Paile zorrotza izango da. Osa, ikusiko dugu, baina... Begira, nik ez ditut orainik ikusi dudia. Bai. Ze guai. Aurrerapen bat daukagu. Daukazue? Nahi duzu? Zu izango zara 13 partaideetako bat, orainik ez dituzu irudiak ikusi, guk ere ez, baina bentsi ikusiko ditugu. Ikusiko ditugu, eta zuek ere bai. Espanda. Gure ingurukoa fotoetaran gaude ditugun gauz
guztiak eskuan izan arte. Borroka ezazko gurekin batera, gugeala EH Sukarra. EH Sukarrak abesten, beste... Bai. Claro, ikusi gabe ez dakit, orainago... Jartzen zara hori bezala, ez dakit, ez? Zaten duzu, a ber, ondo egin nuen, oza, nago analizatzen dena. Hor gainera, bueno, claro, ezin dut esan, zer gertatu zen. Zari, zara falloak bilatzen zure buruari? Bai, baina hor gertatu zitzaien gauza bat, programan ikusiko duzuena, eta horren balintzatzen du dana. Baina benetan, eta hau esan behar da, oza, estanda, wow, niretzat ere izan da deskubrimentu bat, eta nik ustea ikusiko dutena igandean, eske oso programa potentea dator, eta postu sendo bat, oza, oso guapa. 13etako bat izango zarazu, baina gehiago ere izango ziren hor sartu nahi zutenak, kastina zer moduz? Ui. Gorra? Jo, daukazue hori? Ez. Irudia jarriko dituzte, alze nuen kastia. Hori ez dizugu gaur jarriko. Vale. Iritsiko da egun hori. Iritsiko da egun hori, ez? Oso ondo, bai, jende pilo bat zegoen, ni Bilbora joan nintzen, Donostin ere egin zituzten, eta jo, gero ikusita ze casting egin duten, zelako 13 lehiakia dauden, benetan, eta nik ikusi ditudan aktuazio batzuk estandan, gelditzen zarela, wow, eske hau ezingo nuke egin. Eta niri ikaragarri gustatzen zait ikustea, zerbait esate duzuna, wow, osea, hau da nivela. Daude Euskal Herrian, jende oso ona dago. Oso, ongi, jarraituko dugu zutik, elkarrizketa? Venga, ba. Atzean baitugulako arbentxo batzuk. Sorpresatxo batzuk. Hiru sorpresa dauzkagu orain zuretzat. Bai, zezuk bat ekarri duzu. Bai. Baina gu giro jarriko izkizugu gozen handik Beste bi. Bai? Bi argazki ditugu eta objektu bat. Prest zaude? Ba, ez dakit. Bueno, hau... Ea ba. Hau zuk azalduko diguzu, bai? Venga. Bat, bi? Bi eta hiru. Eta hiru. Iepa! Zer da, hau, Jon? Ba, hau da, nire lehengo aldia, erromeria baten holtzan abesten. Esianekin? Ez, bueno, baita ere, kontzertu horretan abestu zuen Zurinek, hau da. Bera da, iratzetxe handia, da, bueno, argazkilaria da, ere, eta, bueno, orain ari da alargun beltzak taldean, baina, bueno, orain egiten dizkigu ere, gure kontzertutako argazkiak. Bera lehen zegoen, batek daki erromeria taldean, eta, ba, ezagutzen ginen herritik, eta horrela, eta izan zen, osea, ninengoen kuadriakin, behan, 16 urte nituen, osea, hau da, 2018koa edo. 2018koa edo. Eta esan zidan, jo, nahi duzu igo zerbait abestera? Eta zu prest. Eta igo nintzen, eta sentitu nuen momentu horretan, zezan zen, pues, eske egin nahi dut hau. Eta bere erruz, gaur nago, pues, hori egin. Orduan oso polita, eta eskerrik asko beti eskertuta iratzeri, eta horregaitik nik kontzertuetan ikusten dudanean norbait ezaguna abesten duena, edo, beti igotzen dugu abestera, ze gero ez dakizu hortik zeatera daiteke. Gauzak horrela gertatzen dira, ez da, begira, klik horiek ez, paseian txuko ezala, ez da? Adibidez. Ondo. Kakamoniekin jarraitzen dugu, Ba, imaginatu kakamonia horrek, giroan hemen, jarri, eta gero. Guk kontzerturako sarrera badaukagu. Ikusiko dugu beste argazki bat. Kasu honetan, hau bai sorpresa da. Zakizu ze argazkia den hemen. Beldurra amaten oztazue. Ea zeateko den hemen. Bat, bi, eta hiru. Iepa! Epa! Zer da, hau, festa bat da argita garbi. Zuk esan marko diguzu. Hau da, nire urte betetxe ospakizune, ineban kuadriagaz, lagunekaz, bueno, ni joaten azu da guztietan, Andaluziara, eta ineban, jai flamenkoa. Etxean, bueno, gero joan ginen bera ere, herrira, eta... Eta janaria ere bai, flamenko... Bueno, bai, a ber, saiatu ginen, egin genuen, zelan da hartzen dutena edateko ferian eta horrela. Bai, finoak edo... Nien ez egon feria Fino ez ezaten ardo txuri hori. Bai, ardo txuri hori, zeben aparekin, zelan da. Hori. Rebujito. Rebujitoa. Rebujitoa, eta bueno, eta paella egin zuen Julenek. Bai, eta gero liburu guzti hauek irakurri zen dituzte. Hori ere. Bai, zer dira zuretzat lagunak, horrelako festak? Ba, ez dakit, jo, bueno, lagunak, zer dira, ba, ez? Kaldera sakon. Bai. Ba, ez dakit, osea, zer dira maitasuna dira, eta momentu honak bizitzeko, eta zoriontasuna, ez dakit adibidez, ikusten dut argazki hau, eta momentu oso zoriontzu aztan, eta nire gustatzen dut asko lagunekin egotea, jaia, bizi naiz, kasi, oza. Zuten elkartu zarete?
Bai, baina jo, badakizu zer gertatzen zaidan. Erromeriarekin beti faltan. 80 erromeria... Kosta egiten da, ezta? Bai, eta igertzen da, ze azkenean ez zaude ostiraletan, ez zaude larun batetan, eta... Bereek joan berko dute zu ikustera. Horregatik egiten ditutolako gauzak. Alduzun horrek. Bai, ze, hau da, argazki hau da... Asteazken bat izango da. Azarokoa, eta nire urtebetetzea da guztuan. Eta da nire urtebetetzea ospatzen ari gara azaroan. Azaroan. Oso ongi. Pentsa, ona. Nahi dudanean. Oso ongi. Ba, ea. Bai, ea zer dagoen hor barruan. Ea. Prest? Ea, bof. Usain du edo. Bai. Zagin, niri jabez jasue. Txikia da. Hore talde hona daukazue. Kabitzen da. Ez du salto egiten, lasa. Ez du koska egiten. Bat. Bi. Zer dago hemen? Purpurina! Purpurina! Den esan duzu jaia eta purpurina, ez da? Purpurina eta purpurina, beti izango da biodegradable, ez? Orain badakizu. Seguro! Seguro, baiet! Bereziki bi kolore hauek edo baduzu... Hau, normalean hau. Bueno, baditute kolore desberdinak. Hau normalean erabiltzen dut, azantzale herri bat denean. Bateko. Baina guparatzen dugu, hori gustatzen zaigu anistasuna, eta purpurina ere bada. Guretzat anistasuna aldarrekatzeko modu bat, gainera, polita da, oza, egiten dugunean olako pupurritxo bat, joatenaz bera eta aztenaz purpurina banatzen, eta, ba, ez dakit jaia eta purpurina, zerretik ez. Gainera aukentzen da, ez da, ze jendeak dauka pinpilinpausako oroitzapena, ez dela kentzen, aukentzen da. Arrastu hauzen du. Aukentzen da. Gaur ere purpurinarekin etorri zara. Bai, karo, esan diet makillajikoei, bueno, bota pizko bat, faltatzen zaiten. Ondo pixka bat, Xabi? Bai, ondo. Zergatik, hau zer, nun jarriko genuke adibidez? Nuke hemen, ez? Jarriko dizut, igual, edo... Ni hasi nahiz, onere. Zea, topera, ez da, pixka bat. Hori. Bai, ez? Bai, eta listo, ez da? Horrela ongi? Mira, azkenean ateako zarete ona. Gaur jotzen dugu Maiabian, igual, etorri bat zarete zuzenean Maiabian. Hemen aldamenean, honen aldamenean, oso ondo. Purpurina eta guzti, guatzen, torri. Gure aldera. Torri, Jon. Zoragarri eseri berriz. Eta Jon, gogoratuko dugu, zua gurtu aurretik, printzipioz, gero kontzertua ere badago, igande gauean estanda hasiko dela, ETV baten, Euskal Herriko ahots onenen bila dabilen saio, eta zu tartean izango zarela, amairu lehiakideen artean, gaueko 10-etatik aurrera. Ikusi behar da, benetan, niri ere argituta utzi nahuelako. Zoragarri. Eta bigarren gogoraldia, azaroaren 4an, Durangon, egingo duzuela kontzertu asaldu zentzuk. Zergatik joan behar dugu ikustera. Hori, joan barzarete izango dalako ospakizun oso polit bat, gainera primerako artistak egongo dira, lehen mailakoak, oso polita izango da sortuko den giroa, gainera, bueno, Euskal Telebista grabatuko du, ere, gero jartzeko, gero ikusiko duzu zuen aurpegia, eta oroitzapen oso polit bat sortuko du garako denon artean. Ba, Jon, Akerbeltz, estanda eta Euskal Ozer gehiago eskerrik asko menizateagatik, bezarkada bat, eta zorte hon bidean. Berdin, mila esker. Mila esker, ongizak. Bueno, eta hemen purpurinaz beteta gaiz aldatu behar dugu, bat